Nik ekarriko dut Jose Ramon Amondarain nire kutxuna bezala. Eta zergatik, arrazoi askoengatik, baina batez ere bere humoreangatik. Erakutsi nahi dizuet hau dena esan da, elan xume pare bat gaia jarri, zarautz herria jarrita, eta lan hauexek dira. Hau gure marko inkonparable honetan kokatu du hau. Beak irudi digitala bihurtu du, baina berez, eta hau da sekretua, da sobratutako olioarekin indako irudi bat. Ikusten dira hiru erregiak, etorri diala ezautzen ez duten herri batea, eta lano batian nahi dia ben bidea bilatzen. Nik hemen ikusten diot, hori, keinu bat konstruktibismoari eta noski Oteiza jaunari. Hemen hala ikusten diot.